Kaixo, Aitor naiz eta gaur dislexia duen pertsona batentzat erabilgarria diren bi tresna digital nola instalatu azalduko dizuet. Alde batetik Open Dyslexic. Ikusten duzuen bezala, ikusten nabien letra apurua berezia da. Izan ere, Chromen luzapenan Open Dyslexic piztuta dago. Itxaliz gero, letra arrunta jarriko dugu. Zertarako balio du orduan tresna honek? Hain zuzen ere, gauden lekuan gaudela letra mota aldatzeko. Eta letra mota hau egokiagoa da dislexia daukan pertsona batentzat. Nola instalatzen da Open Dyslexic? Oso erraza da. Nik hemen luzapenean daukat eta luzapenetara saltzen banaiz, desinstalatuko dut, zuek instalazioa ikusi dezazuen. Beste garik, Google Chromen sartu eta Open Dyslexic jartzen dugu bilatzailean, badago aukera bat beratsuago Open Dyslexic for Chrome. Instalatzea oso erraza da. Gehitzen dugu hor dagoen botoiari emanez eta baietz ematen dugu. Ondoren, zabaltzen dugu momentuan, orgoia instalatuko da, luzapenen artean, eta beste gabe, klikatzen badugu, klikatuz gero, piztu halko dugu. Eta letra mota aldatuko dugu. Erakutsi nahi duzuean beste luzapena irakurle digitala da. Irakurle digitalak zer egiten du? Irakurtzen du, testua eta audio bihurtzen du. Hau oso erabilgarria da, baina behin instalatuta egia da purtxo bat tardatzen duela. Ikusten duzuen bezala hor luzapenera joan naiz, klikatu dut, eta orduan hasi da hemen goian barra hau kargatzen. Orduan, hizkuntza ezberdinak, gizonezko eta emakumezko ahotsak eta abiadura aukeratu dezaket. Behin playri ematean, hasiko da irakurtzen. Eta irakurtzen duenean, irakurtzen dituen hitzak beste kolore batean. Un método fácil para conectarte de forma remota al ordenador de casa o del trabajo. Hori da. Hau gaztelera zen, baina euskaraz berdin irakurriko luke. Nola instalatu dezakegu irakurle digitala? Kasu honetan nik instalatuta daukat eta desinstalatuko dut, baina oso erraza da. Beste gabe, joan behar gara Googlera, bilatzaileera, eta kasu honetan Open Dyslexic jarriko dugu irakurle digital. Bertan sartuko gara lehen aukeran, Eusko Jaurlaritzak prestatu zuen tresna bada, eta hor aukera ezberdina daude. Firefoxentzat fitxategi bat deskargatu behar da, baina Chromen bagaude, oso erraza da. Instalazio eta erabilera gidan sartu, eta lehen estekan klikatuko dugu. Hor hartuko da irakurle digitala, gehituko dugu Chromen, esango dugu baietz, eta ordutik aurrera, momentu honetatik aurrera, hor goian, luzapenetan izango duzu. Orduan, luzapenetan, sartzen gara, aktibatzen dugu, eta gauden tokian gaudela, hor dagoen informazioa irakurriko liguke. Sarrian sartzen banaiz, irakurle digitalari eman, eta hor goian kargatuko da lehen ikusi dugun barra hori. Eta barra horrek irakurriko dugu hemen dagoen informazio guztia. Espero dut nire azalpena erabilgarri izana eta beste gabe probatu bai Open Dyslexic eta baita ere irakurle digitalaren tresna. Instalatu biak Chromen eta erabili behar dena. Ondo izan, agur.